Arrion guztiari, bueno, nagizuen bezala gaurkoan prentxaurreko bat dituta geneukan Zarautzen, ba, gure egora salatzeko eta Naroaren espetxeratzearen salatzeko. Eta, bueno, ba, pizkat berandu iritsi naiz eta Zarautzen arte iristea lortu dut. Musika plaza kale eta kale ondoetan ibili naiz, baina justo zipaioen Zipaio pio zuen inguruan eta plazara ezin lortzea ezin izan nahi sartu. Ordan ba, bueno, ba, orain ja etxe dut zunoa, ja dakizuen bezala Ainara txilotu dute, zuretzako Ainara eta Naroaren txate musu erraldoia, eta bueno, ba hori, etxera noala, egunerokotasunean jarraitzea, desobedientziarekin jarraitzera, eta bueno, eta borrokatzera, borrokak merezituelako. Bueno, hau pasue, bale?